bukatu da. Osea, ez diot ez gehiago esan nahi gure semeari, aprobetxatu nahi momentua eta bizitza bizitzeko da. Gure familian aita Kori daukagu, nik Karla naiz, eta nire seme-alabak Liam eta Mia. Zaharrenak 6 urte ditu eta txikiak 3 urte ditu. 3 gara, nini emaztea eta gure semea, 9 urtekoa. 5 gea, ama aita, eta 3 anai arreba, Julen txikiena, ni ertaina, anena izela, eta nerea handiena. Hasteko nire emaztea Maite, seme zaharrena Matin eta gazteena Egoi. Zaharrenak 3 urte dauzka eta gaztenak 7 hilabete besterik ez. Xabi eta biok, Xabi nire bikotea da, eta Dur hementxe dagoela eta Leize urte erdi daukala. Gure arteko maitasuna, ez dakit topiko bat bada edo, baina... Ze konplizidade dauken seme zaharrenak gaztearekin. Beti nahi du berarekin jolastu, besarkadak eman... Baina etxera heldu eta denok batera besarkatu edo, kriston polita da eta ondo sentitzen gara batzen garenean. Hasten zaio kontuak egiten eta txikiena ikusten zaio beti dagoela zaharrenari bilatzen, begira, bernun da bilen, zertan da bilen... Eta hori zoragarria da. Sentitza askatasuna, elkartzen gaituzten proiektuak aurrera eramateko izan bidaiatu, edo gure zaletasunak elkarrekin egin, mendira joan. Nahi detena da tradizio bihurtu mendira joatearena, baina oraindikan txiki ikusten ditut bi aurrak. Bate txikiena motxilan eraman ezake, baina zaharrena azkar nekatzen da, noietakoa da. Adostu zer gustatzen zaizu gehiena itea? Bizikletan ibiltzea. Julen egotea etxean, eta txikiena izatea bera. Bai, azkenean guretzako gure anai arreben arteko harremana da beriz egina. Eta zein da gehiago zertzen postaioa? Moduak. Zenbat modua azkezu? 3. Neketsuenak izaten dira, arratsaldeko 7:00 aurrea, ja umeak biak daudeia oso nekatuta, eta gurasoak bai. Batzutan gertatzen dien liskarrak Julen zaintzeagatik. Gure etxean ez dakigu zer dan siesta garaia, ez dakigu zer dan lo lasaitea, eta orduan atxaldeko 7:00 aurrea biak daude denean aztoratuta, nekatuta, hori izaten da gure momenturik gogorrena. Nire iritziz adibidez, gure ama etxetik kanpo lan egitea. Aita eta ama bezala gutxien gustatzen zaiguna dira ikastolatik datozenean etxeko lanak hain hor jotak egon eurekin, estraeskolarretara eraman eta azken finean ordu asko egiten dugu lan eta etxera heltzen zarenean bigarren lan bezalakoa bat da. Baina, hori azken finean bakarrik urte batzuk izango dira eta pena merezi dute. Egunerokotasunean logistika hori, ez? Etengabe egotea pentsatzen, prestatzen, bi pausa aurrerago joan barri izatea, otorduekin, erosketekin, garbiketarekin, ez egotea denborarik, kasu honetan niretzat, ez? Nire burua pixka zaintzeko edo emozionalki karga bat dagoenean askatzeko, ez? Nik uste dut danok familia bereziak garela, ez da? Ez bakarri guk, baina mundu guztiak esaten gaitu ez dakit, emaztea halako fama soroa dauka, eta, baina, ez dakit, nire uste danok daukagu zerbait. Zituenean sorpresa bat izan zen, gure neba jaio zen, eta guretzako urte hauek izan dira gure nebaren ez ama, amaren papera hartzea, eta beraren eredua izan, eta berarekin eztea eta pixkanaka bere haurtzaroa jarraitzea.
Gure berezitasuna da trilingüe garela. Aita Zelanda berrikoa da eta naiz eta gure seme-alabak hemen jaioak izan, urte bete pasa genuen Zelanda berrian. Beraz, han ere ingelesa ondo ikasi zuten. Berriz ere bueltan gera eta euskerarekin ere jotake gabiltza. Ederra izaten ari da ikusten nola aurrek kaptatzen ari dira gure umorea, ez? Eta aurrekoan adibidez, Xabi eta biok gure arteko broma bat egin genuen, adurrek ulertu zuen berak bere umore tokea sartu zuen, eta txikienak urte terdikin bere modura ere baita, ez? Eta momentu batean ginen lauak parrez lertzen lurretik, eta da, hau da gure kode bat, ez? Umore mota hau bakarrik gure etxean dago. Eta ez dakit hori sentitzea mundiala. Saiatzen gara, ahalik eta denbora gehien aurrekin pasatzen. Eta horretarako, astebukaeratan egiten duguna da ez sukaldatu. Eta horrela daukagu denbora behaiekin egoteko. Beste erabaki bat hartu genduna zen, garbiketa kontua kanpoko pertsona batei eskatzea, eta hartaz daukagu denbora hori haur txikiaren lehenengo pausuak aztertzeko, eta zaharrenari ipuinak irakurtzeko, edo berarekin margotzeko, edo denbora libre hori asko aprobetxatzeko. Ni adibidez asko baloratzen dut, nire aitaren familia partetik oso harreman estua daukagula eta niri hori asko gustatzen zaidala. Bizimodua hiru hizkuntzetan batzutan xelebrea izaten da, beste batzutan zaila izaten da. Gure alaba txikienak adibidez, hizketan hasi zenean, hiru hizkuntzak nahasten zituen. Beraz, genituen halako esaldiak non esaten zuen look at my pampiña, que bonita es. Anekdota bezala, ane 6 urte zekan eta ni 8, eta El Manzano gertatu zen, Salamankan dago herri hau, eta jostatzen ari ginen, eta panpina genituen, eta hori ilapaindegian bezala jolaisten ari ginen, eta hanek hartu zituen guraizeak, baina ez gezurriztaskoak, eta moztu zidan hile osoa. Osoa. Eta hori. Asko kontatzen dugun anekdota bat edo oroitzapen bada, zaharrena hasi zala gure behatzatikan askatzen oinez ibiltzeko, udara baten, bilutzik, eta neska bati horrela begira. Eta horrela soltatzen juntzen, orduan. Euskal Herriko eta Zelanda berriko desberdintasunak bizitzerako garaian asko dira. Kultura, janaria, hizkuntza noski. Jendearekiko harremanak ere oso desberdina dira. Hemen, Euskaldunak ere, beti esan izana da, oso itxiak garela, baina behin ezagutzen gaituzunean, familikoak bezalakoak garela esaten da, ezta? Zelanda berrian kontrakoa da. Ez balin zaituzte ezagutzen ere, bere etxetako ateak irekitzen dute, afaltzea segituan inbitatzen edo gonbidatzen zaituzte. Egun batean painala aldatzen, batean pixa gintzula eta logela guztia pixa bete eta zehola. Guk pandemi garaian junginan Zelanda berrira, eta urte bete pasa genuen. Pandemia pasatzenean berriz ere bueltatu ginen. Atsegintasun hori da. Jendea hor egunon eta ze eguraldi polita eta ze soineko polita eta naiz eta ez ezagutu ezaugarri horiek beti daude hor presente. Eta konturatu nintzen honea berriz ere etortzerakoan hori faltatzen zaigula, ez? Dendetan sartu eta egunon kaixo eta beti irribarre postasun hori, ez? Transmititzea jendeari naiz eta zuk lanean egon edo eta kalean egon, hemen hori faltatzen zaigu. Eta beti esaten dien nire seme-alabei, ez da inbeste kostatzen, ez? Atsegina izatea. Familiak edo komunitateak, ez? Zure gertuko sare horrek ematen dizula beroa, babes sentsazioa, jakitea talde bat dagoela, noiz ni erortzen balin banaiz egongo den norbait, ez? Makulu bat eta berdin hartu eman bat da, ez? Orduan Kriston maitasuna ematen garelako bata beste hori.
Eta hori gabe oso zaila izango litzateke egunerotasuna aurrera eramatea. Familia ez da beti odolean daukazun erlazio hori, ez da? Badaukat familia inungo odol erlaziorik ez daukana baita ere. Azkenean esan duguna, familia guretzako zure ondoan dauden pertsona dira, eta nahi eta nahi ezagean odoleko familia beti ez daude hor zuretzako.